Gure lehenengo saio hauek kronologikoki egiten saiatuko gea, eta gaurkoa lehenengo artista izango danez, lehenengo omendua, oso atzea joan behar gea. 1786 urtea joan behar gea. Iparraldea, Zuberoa. Eta han ezautuko dugu Pierre Topet izenez, baina etxaun zaharra goitizenez. Bada Zuberoan beste artista bat, baita Pierre izena dukena eta etxaun goitizena dukena, baina hau 121 urte behan dugu jaio zan. Eta, berari ere tokatuko zaio bere atala, etxaun iruriri buruz egin naiz noski. Baina gaur etxaun xaharra ezautuko dugu. 1786an jaioa, Barkoxen jaioa, Zuberoan, eta Barkoxen hilda baita, 76 urte zitula. Egi esan hil miserablea bezala hiltzan, eskalle bat zala hiltzan, eta bizitza benetan gogorra eman zuen bizajalk. Benito Lertxundik hilezkortutako doinoei esker ezagutu dut, eta beretaz dakiguna bere bertso autobiografikoei esker dakigu, baino gehien bat Jan Arixalarrek egindako lanari esker. Arixalarrek 1979an Sorbonako Unibertsitatean tesi bat aurkeztu zuen, etxaun zaharran obrai buruz. Barkoxeko xaharrai buruz, esan marko dugu, lehen esan duten bezala bizitzako horra, latza, sufritua, eta denetatik izan zuzula, ez. Berak bere etxaunen bizitzaren kantorian esaten duen bezala. Txikia, itxusia, eta sasi semea izan ziteken susmoa ere bazun berakin. Haurtzarotik bere gurasoengandik etzun inungo maitasunik jaso egizan, eta haurtzaro eta gaztaro oso gogorrak bizi izan zituen. 17 bat urte ozitula bere etxen zeon neskamea, bere etxen lan egiten zuen neskamea, beretaz maite minduta zeon, elkar maite minduta zeuden, eta haurdun geratu zen. Eta hori nahikoa izan zen, bere osabak, bere erentzitik kanpo uzteko Pierre. Eta bere aitake, nahiko mehatxuak bota zizkion. Handik denbora batera, gurasoak komenintziko ezkontza batera behartu zuten. Eta handik penitentzia handigoa izan zen, kalbario ikaragarria. Bere emazteak baita maitaleak zituen, eta bere uneroko bizitza jasanezina zen. Nik iparraldeko euskera ulertzeko nahiko zailtasunak izaten ditut, baina idatzi zituen bertso batzuk, mundian malerusik, hor behintzat nahiko garbi adierazten du bere sufrimentua, ezta.
baten zorra zionen bat etorri zitzaion bere azana eskatzea bere etxea, eta etxaun zaharrak aizkorak adan bat emanik izan behartzian. Eta horren ondorioz kartzelan denboraldi luze xamar bat pasa behar izan zuen. Kartzelatik ata ondoren penitentzi modua edo, ez da gaitik romes, Doneiako bidea egin zuen. Handik denbora batea bere emaztea hil ondoren etxea bueltau zen, baina bere anaiekin oso harreman txarra zeuken dirudienez, eta etxetik hanka egin behar izan zuen. Eta han mendin bordan baten ziola edo lapurren batzuk etorri zitzaizkion sobrare, eta golpe haundi baten ondoren begi bat galduzun. Erromantizismo garaia eta lehenengo karlista gerra eta inguru hortan zan. Eta bere bersolari fama indartu intzan. Oso bersolari ona izan behartzun, eta gaitasun handia zeuken bersoiei bere doinuk jartzeko. Hoi zela eta ezkontza nahiko importante eta deitzen hasi zien. 1858an iraultzaren ateetan berso paperak egiten lehenengoa izan zen beha. Idatz lehiaketa baten parte hartu omen zuen, baina apaiz batek eman zuen saria. Eta lehen apaizakin eta elizakin nahiko asarre balin bazan, hemendik aurrea gorroto izango zituen. Eta hortik bere berso satirikoak hor badira Barkoseko erretoreari eta mus de tiraz. Bere azken urtetan umei irakurtzen ikusten aitu mentzan kalen, baina eskale bat bezala zertako gai ez, eta pordiosero bat bezala hiltzan antxe Barkosen. Beti esan izan ohi da, euskal literatura oso pobrea dela idatzian eta oso aberatsa berriz ahozkoan. Etxaun zaharraren kasu pena hundie da, baina paper guztik gehienak behintzat bere familia eta apaizan arten arduratu zien zu ematen. Beraiekin danakin baizun harreman txar. Saioa bukatzeako Benito Lertxundik plazaratutako Maria Solt eta Castero, Barkoseko etxaunenak. Eta, esango dizut, berso hauetan berso satirikoa gila baita, eta adinen oso aurre digezten bikoten maitasun harremanai buruz egina daudela. Eta hoixe gaurko prestauta neukena. Ondo badatorkizu lagun,
beste bat arte, eta ondo izan bitarte.